Bergarako labe garaietan neska eskalatzaileen lehenengo topaketak antolatu dabez, ekimen honen helburua da komunitatea sendotu eta Bergaran be neska eskalatzaile erreferenteak badauzela erakustie, eta goizien goizetik eskalatzen ibili die, eguerdian luntxe egingo dabe, goazen ikustera ia zelan dabizen. Bueno, Mai, zuzara eskalada topaketan antolatzaileetako bat, Bergaran egin die beste eskalada topaketa batzuk, baina hau soilik emakumientzako da, segaitik? Bueno, arrazoi diferentia da ere, alde batetik dago, betiko hausnarketia, emakumia, kirola eta abar, baina bueno, gure kasuan ikusten ginuan herri mailako beste topaketetan emakumen parte hartzaile oso bajua zela, eta etzebela benetan islatzen Bergan zeren neska eskalatzaile kopurua, ez? Eta ikusten ginoan pixkate jendeak egin izketan eta abar, arrazoia zela asko etzebela euren burua formato topaketa hortan ikusten. Da orduan zan ginoan, bueno, formatu aldatuta eta lehia izan bari topaketa moduan eta abar, eta espazio hau hartzia okurre du jaun, eta bueno, superposi gare. Eskalatzaile asko dira emakumezkoak Bergaran? Bueno, bai, proportzioan gutxi hau, hori eskalatzaileen realidade bat da, eta gero perfila pixkat diferentia, asko hasi berri xadie, rokora juten dena gehiago aitzera baino, orduan esango nuke emakumen artean interes asko dagoela, baina ez tabela danek errestopatzen eskaladara gerturatzeko bidea. Bueno, Jone, azalduko hartzu apur bat zein dan topaketa honen helburua? Bai, azkenean helburua zen, gabezio bat ikuste genioan, azkenean emakumezko eskalatzaile asko dare herrixan, baina topaketetara ez ginen animatzen, asko lotzia ematez oskun rokodromora etortziak, orduan genioan pixkat saria sortu gure artean, gero erresteko jendia animatzera eskalatzera. Baina hau ez da hemen geratuko eta hurrengo hilabeteetan ikastaro batzuk antolatu dituzu, ez, eskalatzaileentzako? Bai, hori, udaletxeak proposo oskun, eskalatzen hasi nahi daben jendean dako be saio batzuk sortzia, eta ideia ona pentsau jakun. Orduan, otsaila eta martxoa bitxartian pare bat saio antolatuko ditugu, jente horrek be aukeria eukitzeko eskalatzen hasteko. Emakumentzako soilik izango dira? Bai, printzipioz bai. Azkenean konsideratzen dugu emakumeak zailtasun gehiago daukala, ez dakit lotzia ematzen dozkun, ez dakit, baina orokorrean gutxiago animatzen ga, orduan printzipio saio honetan zentrauko ga emakumeak eskalatzera bultzatze hortan. Topaketan beste helburuetako bat zen komunitatea sortzea, ez? Uste duzu hori lortzen da bilela? Jo, egisa esan bai, antolatzen hasi ginean guk esate ginean, 20 bat inguru elkartu eskero nahikoa. Eta azkenean hori, 35 inguru elkartu ga, nik uste dute alde batetik oso seinale hona dela, gogua daukaulako eta batez be herrixan jendia dagolako emakumezkoa eta eskalatzailea, eta beste alde batetik nahi dago esatia, bihar bat baseuala, ez? Eta uste dute pixkat topaketa honekin lagundu dugula behar hori, asetzen ero behintzat lehenengo pasu bat ematen. Gaur goizerako zer prestatu duzu, Bai, azkenean prestatu nahi izan da, hasieran beroketa bat eta elkar ezagutzeko joku batzuk, eta gero prestatu ditugu rokodromo zuan ziarre 22 bat bloke, bakoitzak libreki eskalau izateko eta gure artean lagundu eta galdetu eta pixkat blokeak asmatzen juteko. Eta behin eskalatzia hilagata, pikoteo bat ingo udanon artean, azkenean sortzeko esparru bat esperientzia konpartidu izateko eta jarraitzeko elkar ezagutzen. Gu etorri gain dela pare bat aste, lehenengo aldixak, eta oso ondo, berez, normalien ez da jende asko egoten bez. Orduan errestxua da, zeba dautu pixa jende askotarako eta behin azitxa, politxa da, ez?
Espero zenuen Bergaran horren beste emakume eskalatzaile egotea? Ba, nik uste baiet, jendeak esaten dago ez garela asko, ez? Baina nik uste dut Bergaran principalki be kirolari emakume asko darela. Eta, bueno, honeban espero igual 50 pertsona juntatzea gaur, pues, azkenian juntatzeko problemak eta olako gauzak azten dialako, baina pilo baga, así que ondo dau. Normalean rokodromora joaten zarenean horren beste emakume egoten da? Ez. Bueno, etorri nahi hori esan dut zena, igual 6 aldiz, azkenengo 2 astetan eta gehienak mutia dira, baina... Beharrezko ikusten duzu orduen horrelako topaketa bat antolatzea? Ba bai, ze politxa da, nik enek isen, berez, bai kirolarixa zerela, baina igualez rokodromoan hain beste emakume junta balgina zenik orduan ondo dago, politxa da. Egon zara inoiz mota honetako eskalatzaileen beste topaketa batzuetan? Ez, topaketan inoiz lehenengo aldixa. Eta gainera aspaldi etorri barek, orduan, bueno, gehixen nik hartu dut berriz jendia ikusi eta hola goizpasa bat bezala, eta aldoten hain, baina ez lehenengo aldiz. Rokodromora duela askotik etortzen zara? Lehen etortzen nintzen, baina ez naiz etorri igual oindala 5 urte edo, osea, gaur da isa berriro hastia bezala. Bai. Eta zergatik animatu zara topaketa hauetara eta beste batzuetara ez? Ba, hemen Bergan salako lagunak zetozten bebai, eta basan, berriz hasteko puntu bat erodan, jendiak inegoteko, eta, bueno, ilusioan eukalako zeo zehitzeko, zelan eguan. Gehixen jendiak inegoteko. Askotan ez dotelako topatze zeinekin etorri, eta baitxa etorri txakuan, ez dut jakiten oso ondo zelain, eta hori lagun artian, goiz pasa etortzeko ona bai. Rokodromora etortzea emakume moduan zelan bizi dozu normalean? Egisa esan ni Bergarakora ez naiz asko etortzen, baina normalean ere lagunekin etortzen naizenez oso pozik. Egisa da maila ezberdinak dauzkogula eta batzutan guretako pixka zailagoa dela, baina bueno, normalian ambiente oso ona duten da hemen bai. Eta zelan doiez topaketak edo zer iruditzen jatzu momentura arte? Oso ondo, oso pozik hau antolatu debelako. Supergoizona pasatzen gare mendano batera eskalatzen, da montau ditxue bian nahiko errezak praktikatzen juteko, eta beste batu zailtxua gero be pixkat erronka pixkat eukitzeko, eta oso pozik bai. Bloke ezberdin dana probatzen eta batzuk irtetzen dira, ez batzuk ez, baina bueno, saltzan, hor gustora. Gustora gabiz. Bai. Barrizek zaie eskaletan, oindala gutxi hasi zaie edo ja badar zue denbora bat? Guia denbora deixente daro jau, bai. Eta, bueno, topaketa honekin azkenian ezautzeko, ez? Gu baino gaztiagoa bai dien danak, eta ondo dator danok batera. Denbora asko goia eskalatzen, eta bueno, rokodromora etortzen gano izian behin, eta honekin motibatzen ga pixka gehiago, ez? Bloke gehiago. Bai, motibatzen gehiago eta blokea hitzen eta biliga pixkat, gustora. Eta entrenatzen ondo pasau dugu, ez? Bai. Oina arte, eta kriston entretenimentu da. Bai, blokeak asmatzen eta ondo, gustora biliga. Kontziente zineten Bergaran horren beste emakume eskalatzaile dauzenik? Igual, ez? Igual bai ezautzen duzu jentia, ez? Baina hainbeste, Bueno, hemen ikusten dugunak batzutan, pasatzen dana, ordutegi desberdinekin ibiltzen gala, eta orduan jende asko ez dozu ikusten rokodroman, ez dozu koinziditzen, ez? Bai. Eta orduan, hau da modu bat pixkat elkartzeko da, nok ezautzeko. Eta hola superrondo, bai. Beti da positiboa, ez? Elkartzia eta kirola itxea hona da, eskalatzea hona da, osea, gero luntxa, zerreza bat. Hori da, gero luntxa, inbio, egitxa. Positiboa da, bai. Aberak garrixan ikuste hor. Bai. Ikusi zuen moduen arrakastatzuek izen die lehenengo topaketa honek, espero daigun Bergarako emakumezkoen eskaladak osasuntzu jarraitzi horren urtietan be.